Limbo da zuekin Aitziber Grado! Kaixo, Gabon, zer moduz? Bueno, ongi etorri Limbora, Ongi etorri, gaur egun berezia da, niretzat eta denontzat, zuretzat ere bai. Gaur da Limboren denboraldiko azkeneko saioa. Bai, gaurko azkena da, denboraldiko azkena behintzat, baina gehiago egiteko gogoz gaude, Oraingoz armak ez ditugu entregatuko, bale? Bueno, azken atala da hau, 10. eta horretarako 10 gonbidatuak eta kolaboratzaileak izango ditugu gaur ere. Maria Blanco, txalo bero bat. Antxon Telleria. Eta Ander Malbadi. Oso ondo, kalidadezkoak denak. Eta asteko azken saio hau behar bezala abiatzeko, gurekin daukagu gaueko lehenengo gonbidatua. Zuekin, Olatz Salvador! Olatz! Bueno, zer modu zaude, Olatz? Ondo? Urduri? Hortxe, pitxin bat, hola badakatzen ze. Hau espazio seguru bat. Seguro. Galetu nahi nizun, hau azken atala da, baina noiz egon zinen zu hemen azken aldiz, gazte eszenan? Ba, egon nintzen saio hautako batean, baina publiko bezala. Ojo, Olatz, gure ikuslea da, Bai, oso ondo, oso noski ondo. bai. Txalo bero bat, Olatzi, eseri egon gara, Olatz. Ai, bueno, azkena kontzeptuaz, hasi garela, galdera random batzuk, azkentasunari buruz, bale? Esango zenuke gauzak azken ordurako uzen dituzula beti? Bai. Zein da muga, diot, 2 ordu lehenago? Muga da 2 segundu lehenago. Ah, bai. Bale. Bai. Adibidez, zer uzen duzu azken ordurako? Usteet gauza gehienak, ba, adibidez. Diru laguntza bat eskatu behar dut, ba, normalean azken egunan entregatzen dut, eta duela gutxi gainera kanpo gelditu nintzen, eguna muga izan ordez, ordu zehatz bat zegolako, eta nik berandu bidali duen, eta bai. Ze pena, Olatz. Bai, ikasi behar dut, ez zen azken ordurako horregatik. Bueno, alare diru laguntzak askotan ere ez dira iristen, eskatuta ere. Hori da, osea, igual etzan eretzat eta Ja, bueno. Zu, Olatz Salvador izan da, joango zinen eskolako zerrendan azkenetakoa. Bai. Hor bai azkenetakoa izaten nintzela. Azkena agian ez, bueno, nire gelan bai izan naizela azkena bai. Baina izenagatik. Hori da, izena. Bale. Hori onuragarria da edo zer nire uste ustez bai. Bai, Adibidez, kontzertu batean kolaboratu baroko banu, hor beti nahiago izaten dut lehena, gero lasaitzen naizelako, eta kontzertua ondo gustora ikusi alizatetelako, eta azkenengoa tokatzen zaizunean agian, kontzertu guztian urduritasunekin ez duzu disfrutatu, eta aterazeanerako, bamaitu da, eta okerrago izaten da. Zein da deskubritu duzun azken musikaria? Bueno, ez da musikaria, baina proiektu berri bat da. Musikaria badude hainbat, baina duela gutxi eman zidan diskoa Pascal Irigoyenek. Bueno, mila proiektutan dabil, baina Shak izeneko proiektu berri bat osatu dute, eta hori adibidez. Bale, baina proiektua bera, ze da... Berria da proiektua. Bale. Baina zer egiten dute? Oraindik gutxi entzun dut, baina hori da azkenero. Bale. Barkatu, entzun dut, baina oso gutxi eta, bueno, ustete entzun da hobeto, entzun. Bale, entzungo dugu. Ixa, A eta K. Bale, Shak. Hori da. Bale, musu bat hemendik Pascali ere bai? Bai. Bale. Bai, bere adibez Bloin izeneko proiektuan dabil eta pia gustatzen zait, eta bai. Idolo, oso ondo, musu bat. Bale. Zure azken lana, zainak eman, izan da. Ikusiko dugu azken eguzki printza kantuaren zatitxo bat daukagu. Ikusi egingo dugu, ia. Oso, no!
Esango dizut, izozki bat jatea ez dela bat erreza, kukurutxo duna. Nik behintzat normalean tarrina eskatzen dut. Ja. Bai. Bueno, egia da altsasun izozki gutxi dagoela, baina Donostin adibidez. Donostin nahi beste. Bai, daukazu. hori da. Gu Benetan Zaiz podcastean ezagutu ginen, ze bertan izan zintugun, gonbidatu, eta han aitortu zenigun zure kantak erabiltzen zituztela tabernak isteko. Egia da, osea, grazia egiten du, baina egia da. Eta iturria nor da hemen? Osa, nork esan dizu? Ni ego naiz, hor. Ah, vale. Iturria ni naiz. Vale. Bai, osea, izan da, igual. Nire kanta bat jarri, lehenengo aldian guai, jarraian argia piztu, eta nik egin, Eta ja, igual, 3. 4. ja badakit zer ratorren, eta ja, esan dut, jode. Desegonkor, de repente, vale. Bai, hori da. Ze aurpegi jartzen duzu zuk zeure burua entzuten duzunean taberna batean? Eskezakit, osea, nik ez dut ikusten nire burua kanpotik, seguro pokerra aurpegi bat, ola. Seguro tiken bat jarriko zaiala hortik eta disimulatzen saiatzen edo. Baina, bai, pues, nik usteet garrantziak entzen saiatzen zaiala, baina urduri nibintzatu. Bai, ez? Piskat urduri bai jarri izan naizela. Bueno, mozkorraren arabera, igual hazen zara hor kontzertu pribatu bat ematen edo. Ba, egia esan ez, osa gehiunere lagunak. Igual lagunak, taburetera igotzen dira, zakize. Vale. Grazia egiten ditze, Limboko lehenengo saioa emititu zenean, justo, harrapatu ninduen taberna batean, nik Limbo ikusten dut, bale? Baina justo hor, taberna batean nengoen. Eta kasualidadez telebistan. Eta telebista azpian zeuden bi senyora, eta telebistara begiratu, gero niri. Paki, que seia! Eta ni bai. Bueno, sin más. Bueno, tabernak aipatu ditugu, zu zer zara. Tabernak itxi eta etxera doan pertsonetako hori, edo afterbila doana. Ba, ber, osea, nik ja 35 urte ditut, orduan. Bueno. Bueno, bukatu. Vale, bukatu. Esan nahi dut, niretzako izan zen pandemia oste hori agian inflexio puntu bat ikusi nunean tabernako zarrena izan nintekela. Jesus. Eta orduan batzutan, igual, ezakit, ja, ez zaita inbeste, ez nahi hain parranda zalea orain lehen bezala. Leheno bai, itxi, after, zakize, luzatu. Ez garelako batera ateratzen, bestela... Bueno, pues bai, igual, bai. Hori eta Donostiko parranda konkretuki. Claro. Ba, ez delako kristona ere sentitzen dut, Donostiarra naiz. Baina, bai, askotan badakigu zer dagoen, eta batzutan ez du merezi. Batzutan urrengo guneko resaka ordu aldaketa, zakiz, eta ja, albokaltea handiak dazkat, eta ja, ondo aukeratu behar ditut parrandak. Osa, izan da literal zar baten diskurtsoa. Osa, dauzkatzu 35 urte, baina ondo, oso, epaitu gabe. Vale, baina, a ber, ateratzen nahi, baina ja, gehiago neurtzen dut. Vale. Gu Bartzelonan atera ginen parrandan. Bai, bez, bira, atera ginen. Bai. Ondo gozan, Bai, oso gustora, bai. Ez dago la anekdota handirik, baina guai, ondo. Igual ez dago anekdotarik ez garelako akordatzen ere, bai, baina ondo. Ba, gauza batzuta, oso bai, baina... Konta. Ara ez dira hain bereziak, gogoratzen dut, ba, goierri erdia eukigon nula gurekin, eta Andrearen kuadrilla. Egia da. Wow. Jatorra. Saltza eukigon nula. Bai, saltza, bai. Beharrezkoa da saltza. Vale, orain kontzertuak, ez daude promoan, baina kontzertuak ematen bai. Bai. Nahi duzu egin uda hontan emango duzun kontzertu baten aipamena? Gaur ekainako 26 da, badazpada? Bai. Kalendario ez baduzu begiratu. Bai, kontua da, batzuk iragarri daitezkela eta beste batzuk ez. Eta, claro, ez dakit orain jakingo ez zuen, ez, baina, bueno, guztaian badaude batzuk ja iragarri ditu danak, baina, hola, indartsuenak abuztuan daude. Vale. Eta datak baitut seinalatutan ere sare sozialetan, baina ez daude izenak jarrita. Baina uste bereziak izango direla. Osea, ez ara akordatzen nun dauzkazun. Bai, ezin da esan. Vale, baina bat bera ere ez? Bai, bueno, bestela eguna. Egun honetan kontzertu bat egongo da. Ez dakigu non, baina hartu zuen kotxeak, trenak. Adibidez, abuztuaren 4an oso kontzertu berezia emango dugu, leku berezi batean. Bueno, nahi badez uztailaren 4an, hau ez bai izan daitekela. Vale. Egongo gera, nun, eta Reale Arena Donostiko futbol estadioan. Ojo, txalo bero bat, adibidez. Vale. Bai. Vale. Zerek asko. Vale, Laster. Aha. Vale.
azkenaren kontzeptua zari garela ere bai, talde askok, musika talde askok kontzertuetan eta beti esaten dute, hau, bueno, azken kantua da, ez, bueno, eta hau, azken kantua da, eta inoiz ez da azkena. Osea, zein da muga? Zenbat azken daude? Hori esate dute batzuk eta beste batzuk azken kontzertua. Ah, baita ere, egia da. Bueno, nik adibidez, nire kontzertutan egon baldin bada norbait jakingo du, nik ez dut inoiz bisik egiten, nik esaten dut. Badakizu momentu hau, nun ateratzen diren taldeak eta esate duten azkena dela, eta inoiz ez da, eta gero batzuk esate dute beste batzuk ez. Eta raroa da, nik hori ez dut egiten. Eta abisatzen dut, ze batzutan ez dut egin, eta gero jendea aserretu da. Ah, bai, baina aserretu en plan? Beste bat. Orduan esate dut, hau da, momentu hori, baina ez gehateako. Baina joko ditugu azkenengoak. Bale. Bai, hola iten dut. Aserretu aipatu duzu, nola heltzen zaizu aserre hori? Ba, hori esaten, ez dezu beste bat. Baina hor publikotik, zuzen... Bai, nire juten naiz kontzertu amaieran, mertxaneko postura, diskoak ezak ze, eta jende bat, ez dezu Aizu. azkenengo. Vale, sin más, bai. Gure kasuan hau azkena da, baina guk nahi dugu beste denboraldi bat egin. Eta ze esaten da kontzertuetan beste bat nahi denean? Beste bat! Malbadi, ongi etorri! Eskerrik asko. Ze sorpresa! Ezin dudan espero. Normala, berez ez nun atera behar, baina horratzean ja tristura jotzen hain itzen, ze bastante astuntxo zaudete, azkenengoan kontu horrekin, ez dakigu beste bate ongo da... beste bat azerre. Bueno, ez dakit, ba, egia da, ba, akaso azkenengoa izango da, akaso beste denboraldi bat ongo da, akaso ez, baina, oi, ja, ez dago gure, ez Vale. Eta, nik nahi nuke igual, pixkat, enfokea aldatzea, ez da? Ba, bueno, carpe diem, ez? Tempus fugi, ez? Memento mori. Conditio sine qua non. Bai, oi, ja... Ez dakit esan nahi duen, baina... Zientzitakoa naiz. Hortaz, nik nahi nuke aldarrikapena pixkat aldatu. Uste gaina bokal bat aldatzen baldin badeu balio dula. Esan partez beste bat, esan dezagun, besta bat. Ah! Ez? Besta bat! Bai, ez? Besta bat, vale. Festa. Orduan, hemen enfokea guztiz aldatuko deu, haitzi berbota txarteloiek harrika, eta nik ekarri dizkizut berri batzuk. Bai? Limboko jaiak, 2025, ja udagiroan gaude, herriko jaiak hasi da, total, gidoia ez zu irakurri, ez da? Bai, irakurri. Bueno, nik nire lan egiten dut. Lasai, lantaldeak badaki, hauen niretzat. Ja, baina nik ez dakit, aldatu dira zu gidoi osoa. Zu lasai, hasi irakurtzen eta gauza gateako dia. Josune Arakistainek esango luken bezala, amain eman. Erion, Josuneri musu bat emendik ere bai. Josune. Vale. Zu hasi eta gauza sortuko dira. Vale. Bota. Hemen jartzen du, Malbadik ozkailua irekiko du. Ah, vale. Eskinik ez dakit. Hortarako, ozkailua txaloeroa. Claro, uda izanik, ozkailuan zeon liteke, bueno, ezin dia falta izotzak, ezta? Baina ez dia gaurko protagonista, bideoklipa ikusi deu, olatz, zu donostiarra izanik, eta, bueno, bideoklip hori ikusita, izozkizalea izango zea, ezta? Ba, bira, hori izan zen, marrubizko izozkia janun azken aldia. Baintxe bertan, oso gustoko, marrubizkoa konkretuki. Ikusi zaitugu gainea pixkat, ni tensio baten naiz, tantaka bezala zeon. Zagizu ze izan zen hori. Ensaiatzeko ekarri izkizeu, izozki hauek, badauzkatu nabazu, dozen erdi bat badaude hemen, igual kusia da ondixan marra ingo deu, zagit, izozki buruz, inai deun hola kaldeketaren bat. Baina ojan behar dugu. Edo bestela, uste gidoian ere badagola, donostiarrak eta izozkiakin batera ze beste elementuk ezkontzen du oso ondo? Su artifizialak. Oso ondo. Hortaz, saiatu ginen, benetako su artifizialak ekartzen. Balintziako piroteknia honenera jo genuen, baino, etzitzaien oso ideia ona iruditu, barrukaldean ite asunto hori. Ez. Hortaz, artifiziala dan beste elementu batekin, erabaki deu itea,
su oso artifizialak. Hau da, adimen artifizialari eskatu dio su artifizialak egiteko, hemen egon berko luke bideoak, eskatuko dizugu, bai, publikoai eta etxean, bai, oia. Murgiltzea, ez? Su artifizialen ñoñokeri hortan eta pixka txunditzea eta hor sartzea. Niri grazia egiten dit, udan, su artifizialetan eta eskaintzen diotela honi programa oso bat su artifizialei. Eta ze kontatu behar da hemen, ondo ze polita. Ya está? Bai, egia esan, Iaskita konpainieak izo merito daukate ordueteko programa ateatzea. Hori da, bai. Hortiken, bai. Jango dugu orduan edo, eske ja... Jango badugu igual orain. A ber, ekarri, eman, bat, ez emat daude. Ui, ama, baino ja. Vale, a ber, hemen, eske nik jarraitu behar dut Gidoi, baino nik ezakit, a ber, Olatz, Donostia eta Uda zer moduz? Donostia ez oso ondo, ze Donostiarra naiz eta ez naiz Donostin bizi, eta, bueno, hemendikan altavoz bat badaukagunez, mesedez, ja jarri soluzio bat Donostiarrak Donostin bizi alizateko, ze hau da jasan ezina. Vale, oso ondo. Txalo bero bat, oso ondo. Ja, hau, ezin dugu jare, vale. A ber, bueno, kameratako oso ondo gelditu da, artxiborako ere bai. Ya está. Aprobatu ingo. Jopena ematen dit. Berin da, simbolo bazan, osea, etzan... Gero hartuko du benetako izozki bat. Vale. Mega, hartu. Hau bota behar da, ze horrela ez da posible. Josuz, jopena. Bueno, batek nahi badu. Uda gogorra. Txupatu du ja, baina bueno. Gure bideoklipa hola izan zen atxalde oso bat. Tarrina handi bat, denbora guztia urtzen eta, hola. Horregatik, Zuentzat galdera, porque ya Malbadi ya hemen zauden, zuri ere bai galdera, ezakit olatzuri importa zaizun Malbadi hemen egotea, baina zein da udako zuen festa gogokoena? Bakizuk argiak azu? Nik herrikoak esango ditut, albizturko festa. Gaina... Ez ditut ezagutu. Normala, Donostiko aste nagusiak inbatea dira, así que... Eta olatz, zure kasuan? Ez daukat ainargi, baina, bueno, Donostiara izan da tala, esango dut Donostiko aste nagusi pirata, adibidez. Vale, oso ondo. Nun bota zenuen, azkenengo parranda, hola, potentea, haundia. Zuk ere Malbadi pentsatu. Haundia, izan zen, hasi genuen kontzertu batzutan, Intxaurrotno, gero etorri ginen honea Bukauskira, gero da badabara, eta gero nire etxera gugien. Ole! Ojo! Afterra zure etxean? Hori da, bai. Hor konversazio intensoak egoten dira, ordu hoietan. Bueno, edo absurdoak igual. Baita ere. Bueno, kuadrillarekin hausteko aproposak izaten dira batzutan. Kritikoak. Ezakit. Bueno, nire esperientziatik behitzat bai. Gehiago, amorosoa gehiago, ez? Depende eguna, bai, eta alkohola eta hori guztia, alpologiarik egin gabe. Vale. Alpologia. Vale. Eta gehien galdetu dut, baina gutxien... Gutxien zer? Gutxien gustatzen zaizuen festa. Iraialdean izaten dian, oiek ez ja udazkenea... Altxasuko festak irailean dira. Orduan urrikoak. Vale, ondo. Urrian amara berri nerozukoak. Neri gutxien... oso masiboak direnak, eski agobiatu iten naiz, eta, osa, adibidez, iraian dira estropadak, ja ez naiz ateatzen ze, ezin naiz egon, eski, ezin da egon, inor, ezak nola egoten zeatenok, osea, jende gehiagi, Santo Tomas... Donostitik kanpo bizitza dago, Olatz? Txoin, bueno, esan bar dietena, osea, barkatu baino, tanborra eguna, ze gustatzen. Ez, Ez. Ja, puntu guztia galdu ditut badakit. Ez pentsa, niri berdin dit. Donostiarrenak. Eta honi dagokionez, azken galdera, gogoratzen duzuen etxera bueltako odisearik handiena? Malbadi, zuk ere erantzun borrez. Hori da, nahi bat erantzun neria ustetona dela. Askotan, netzako odisea izatezen etxea bueltatzea bera. Nere gurasoen etxea bueltatzeko Aitona Monen baratzetik pasa behar nun, ondotik. Eta garai hartan, segunda ze gara izan, hartasoroa egoten zan, orduan, bueno, gaua segun eta zema luzatu zan, karreterei jarraitu ordez, igual hartasoroan barrena bukatu nezaken. Ostras, vale. Baina hemen zaude, bizirik. Hemen hau bizirik. Ondo. Eta Olatz?
gogoratzen duten parranda odisea handiena, bueltarako odisea hori. Izan zen Tolosako inauteri batzutatik bueltan, claro, mozorrotuta. Niri joan, euskal mitologiaz mozorrotu ginen, eta niri nintzen Mari. Orduan, trenean, Renfeko tren hortan sartu ginen, hori jendez bete eta zakize, eta erdi hola, eta batean behiratu nuen, eta nun egon, ate gorrietan, nola? Atera nintzen. Hartu un autobusa, eta zentrora. Nia bizi nintzen Amara Berrin. Orduan, zentrotik, gero, mozorrotuta, eguna zan ja, eta jendea zegoen kaliko arropakin. Eta orduan, zentrotikan, autobus bate hartu behar nuen, eta zanean, arkatu, Amaratik pasako da ez, bai, hartu nuen, eta Amarako bide gurutzertan sartzeko momentuan, autopistan sartu zen. Ze pasada. Eta zanean, Amara, bai, aurrekoa zan dani. Jode, hori ez Amara teknikoki, baina bueno. Jode! Nere buruan ezan, igual bada. Wow. Eta, klaro, gero ainorgan gelditu zen, eta gero bueltatu behar izan nintzen, osea, hori historikoa izan zen. Nira bilen plan, Eskerra gaztean nintzen. Baina ez dakit nun dagoen ainorga. Ez errez. Berdin da, dena oso urrun. Vale, eta orain, hemen jartzen du, Olatz agurtu. Vale. Bueno, Olatz Salvador, eskerrik asko, plazerra izan da zu hemen izatea. Aio! Eta zu? Ni igual hemen gedituko naiz. Bai, claro, nik festan aldarria indet, baina hemen hola gauden bezala, bai, txartelak pixkat bai, izozkiak bai, baina honek behar du beste eraldaketa bat, benetan limboko jaiak izateko. Su artifiziala jarri dituzu, hori da, pixkat berotzeko, baina giroan ondo sartzeko, nik uste behar duela hemen transformazio bat, eta hortarako denbora iteko, Danel bidali deu, kalera galdera batzuk eta itea, orduan, sar dezagun Danelen bideoa, eta gero, ja transformaziokin jaian murgilduko gara buru belarri. Vale, ados, zure zanet, vale, aurrera bideoa. Arrastion, limbozaleok. Zer da ezinbestekoa jai hon bat antolatzeko? Donostira. Etorri gara, ea donostiarrek jaiaren inguruan ideiaik ote duten ikusteko. Zeuke bazarete jaizaleak? Ez. Bat ere? Oso gutxi. Batzutan bai. Bai. Batzutan. Bueno, humorian geanean. Nahiko, bai. Ez asko egia. Zein da zure euskal jairik gogokoena? San Nikolasak. Santelmoak, Maikoak. Santo Tomas. Erromeria on bat. Arrasateko jaisak. Usurbieko sagardegun egun potenti izatea. Bale. Eta egun bihurria. Asko edaten da. Iturriko ura. Festa bateko la festa on bat izateko zeizan bidau bai ala bai, derrigor. Zuk jarrera ona. Eta jende honakin inguratute gotia. Pues igual euskara, bera. Jantzkeran, ustez. Iturriko ura. Santelmon nola jasten zate? Gu arantzales, urdinez. Esango ditut hainbat elementu eta esan behar dizute askar ea alde edo kontra zaudeten, bale? Dulzainak? Alde. Alde. Kontra. Alde. Depende. Kalimotxua? Alde. Ez. Alde. Alde. Txaranga? Alde. Alde. Oso alde. Bueno. Elektrotxaranga? Alde. Alde. Alde baita. Alde. Regetoia? Alde. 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 Regetoi euskalduna? Bai. Horixe da, esan talde bat? Etxeko bermuta? Alde. Alde. Iturriko ura. Oian bega? Ez dakin hor da. Bertxosaioak? Alde. Oso alde. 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 Ni. Alde, en plan, alde hemendik. Bai. Vale, oso ongi. Ikusi dezute, zein den giroa hemen Donostian. Udan zehar, eukiko nauzue, jai desberdinak dokumentatzen hemen eta han. Eta ez zin dezute galdu. Ditut komo porrak hartuta, hau eiten magau, jendia ez enterau behar. Bale, hau moztu, Inbigau esperimentu bat. Gero, pospon ja konpontzen dezute. Zer modu zabitzate pasatzen girua hemen arrasaten San Juanetan? Superrondo. Kristona. Ama Virginia Txurixaren festak zer modu zeiak? Ondo, Bai, ikusi ezu zeledon jaizten. Bai. Noiztik zabitz lekeitxon bizitzen? Urte eta erdi. Eta antzarretan gozatzen dezu asko parrandak? Jo, pila bat. Jende pila etortzea kanpotik eta gila San Kriston amente hone batea. Litruak egiteko plana dakatzu? Ez. Ja pasa deu fase hori. Bai, orduan diruakin zoiaz. Guain ja beste puntu baten gaude. Iturriko ura. Bakitzu aldatu edela egin plastikozko antzarra jazte dute. Bai. Hau, generalian alde kontra? Bueno, jendiak iritzia denetik daka, ni honen alde. Markatu dukiko zenuke iritziren bat antzarren celebrazioaren inguruan?
Etorri gara Bilboko aste nagusira Riaren onduan gaude, eta ze moduz esabitz giroaz disfrutatzen aurten? Bai, giroagaz, ondoga. Badakatzu plana gaur gozatzeko gaua? Bai, lagunekin, irtengo gera, eta petarlo. Gora, marejaia. Bueno, zenolako giroa da bitzate ikusten orain txupinaz ondoren? Ba, jende goi gehiegi, hola ibiltzeko. Entzierroetara fantzarete edo ez dute gustoko? Ba, ibillegea. Ezen saliak zarete? Ez. Gora San Fermin! Beno, linbozaleok, hemen uzten zaituztet determinatu gabeko hiri ontako banku generiko batean. Mila esker eta zurentzat, muxu bat. Bueno, muxu bat Daneli bueltan, oporretan dagoela, artista Danel, Halaxe da. Eta bitartean, bueno, platoa dekoratu zaigu. La beste gauza bat ez da itzi, Guain De repente, txalo bero bat ere bai. Kantalde, favorez, bai. Vale. Nik uste, falta zaigu festatan ondo murgiltzeko, ez? Ojo. Bluxa hau, Bluxa hau, ze jartzen du? bezautu bertzen duke, nik uste. Altxasuko peñak, ai ba, ze kasualidadea. Hau jantziko, pixka giroan sartzeko. Ezagi fijatu zeaten, sekulako kartela indulan taldeak, gaina pixka gogorarazten du, iparraldeko herriko festatako zea hori, ez tipografia hori, EHZ juten geanean rotondatan ikusten diteun zea horiek, ez? Karteldegi hori, Zikiro Jana, eta Pantxoa eta Peio, eta holako meza nagusia, ez? Holako programan azaltzen dian zea horiekin. Eta nik uste dut, oain ja, bai, limbo jarrailezakela festa giro betean. Nik azkeneko aldarrikapen bat nahi nuke, ze bakitze pentsatzen nahi zean, malba dize txapela txikia, eta? Eta hori lotuta, aldarrikapen bat nahi dut, ze uste dut Euskal Herria oso murgilduta daola handitasunean, eta gauza handiak, eta asko goraipatzen diteula, ez, mundu guztia erraldoien atzetik, eta erraldoiak hartu dute pixkat erdigunea, ez da? Eta guzti horrekin, baztertuta gelditu da kolektibo bat, nik ere representatzen detena, hau da, burua handiena. Hortaz, Limboko jai hauetan, bere tokia eman nahi izan dieu, buru handiei. Hortaz, aurrera, Hernaniko buru handiak! Ojo! Ojo! Ai, ojo! Baino! Bai! Eman! Horri ez diozu ejo! Ai, ama! Txalo eroa, buru handiei! A ver, ez ditu empatuko, Vale, nahiko! Me cago en la leche! Nahiko! Bueno, buru handiak aurren desokupa, Txalo bero bat, Ander Malbadi, eskerrik asko buru handi ere bai. Ai, bueno, orain arte Malbadi egonda, baina nik ezagit orairola jarraitu. Pues begiratuko dut hemen, a ver, ze dator orain. Vale, Maria Blanco dator orain, ongi etorri emango diogu. Ai, ama! A ver. Festak hasi diala? Bai. Txika, gaiak kara de, hau hildazio, mutila, hau bizik zaude. Maria! Fiska, txal. Ez hasi ja jendea astoratzen. Ze guepa zauden aitzio, zondo sentatzei zutxuriak. Eskerrik asko, niri inork ez dit abixatu hemen gaur jai bat egon barzela. Denak jantzit. Claro. Zu jantzit, ja, claro. Ostra, itzi, ez zaude prest, lasai. Hemen etorri naiz, etorri naiz. Ja, konturatu dira. Nik aitzi gaur emarte gauza, oso gauza eseri. Bai, eseriko gara, bai. Bitxu, dauz gauza importanti esplikatuko izuet, ojo. Bai, hartu apuntiak, horra ida itzaiten txiki, hartu apuntiak. Kontua zer da, parrandan daude aitzi, ez dut ikuste izut hori, oso arrapa izuf. Nina honek atuta ja. Da zu gaina bazeala, robota itzikiteu, atata roboko. Osa, zer. Horrela, Txapo, nik gaur ekarriet, kit bat,
superbibentzikit bat aitzi. Bai, bai. Bueno, Ze- poltsa. Poltsa da, baina poltsa hau da, urria. Hau da, zu parrandate aurretik. Ate bartzea prest, Bai. aitzi. Edo zerrek ez du balio. Bai. Ok? Ulartuta? Bai. Jendia teatzea, ala! Hau Ala. seguru ateatzea la mogu jakin da. Hala. Hortza garbitu, Hortza garitxu gabe. Dutxau gabe. Efektibo gabe, gero. Txosna, txartelakin. Ta txartelakin txosna, bitxu. Bitxu. Tiket baiak. Jarri eta aurrekoak, hola, txungagoa emateko. Ez. Bueno. Ez, bueno. Mala, mesedez. berta, ze dago poltsan. Lehenengo eta behin. Efektibua batzutan nahi galdu ite zait. Nik petxu gutxi dakaten ez aprobetsatzet. Karo. Hemen, Ojo! Ojo. Eman niri. Nere kemeio guztua da hor diru berua, broma, Diru goxua da hau, bale? Ondo da hau? Petxuan, ahi baitzipa. Nik ere ez daukat asko, baina, bueno, sartuko dut. Bete ite dut, horra paren, eta hor Hala. berrente, Hala. petxua. Listo. Bestaldetik, osea, festak hasi dira. Oh, mitiko! Aitzi, festak hasi dira eta izan bertza honen parte. Jaztez. Oso ondo. Vale. Gero, ja, edade batea jatzen nahi gea batzuk, amiga. Zutik egin behar duzu tarte osoa? Ez que emoziono egiten naiz da, barkau. Vale. Elkalesi dazke eta horra. Ez, ondo, baina bazpada. Importantia da, zu ateatzezea parranda, zainen etxian bukauko zu. Ez dakigu. Nik nirean. Bai. Ziur. Nahi pasa zait, arrasaten maritxutan bukau nun etxe baten, ez dakit zeitan unor. Danak, fa, ni bueno, lotan hijoa. Lagazien, klaro, gero faltan botatzezu, zepilua. Tori, corazón. Hau, gogoreuko aiz, hilo dentala. Hilo dentala bakizu ezer da. Titian gordu du baita ere. Titian, bai. Txonillak hori, es que... Como las xonis. Ai, ama. Zu, Valentzian jaioko bazeinan txoni bat izango zeinan, tia. Bueno, zuk Valentzian ez duzu jaio berri zan, ez ara jaio berri zan. Ja, tia. Gero. Baina hau guztia parrandan ateratzeko. Aitzi, Dana, zure laguniko nira zein izango parrandan? Parrandako azken orduetan. Baina tartean... Txungazo tonto bat, matematek zehose txarra hartu dula, un txungazo tonto, ojo, ura. Bai ez, zuk, hor dago batek bakila. Ba, emaio zu, orduan, ura, emaio zu behazta da. Ze, ondo etorriko zaizu. Gaur osteguna dela, Gogoratuko naiz zurekin. Gero. Animo. Ez que, ulertu du, osea, nire ustez bizi, juntzea zure txungazo momentu horta, hartu irekita, edan, edan. Importantia, txokolatia. Ai, hori niretzako. Aitzi? Bai. Bajoi batek emate bai zutxarrak, ez liau harrapatzazun lelenak, injan txokolate pixkat, ike se relaje la cosa, nena. Bestela harrapatzeunak inguaz, eta ez, tripa bete, pentsau. Gero, hemen ikustetela jendia, nekarritut, kondoiak. Bueno. Bueno, ez que jendia dutea, 20 urte, kondoi igualakin, eta gero, ez. Bat ematen goa hemen igualei, kondoiak istutu iteit. Ni bakizu zarek istutzaitan. No lo digo. Ahí va, zuretzat. Espero erabiltzian erekengo gerauko zea. Hau zuretzako. Bueno, no, bai hartu, venga. Ja, es que me miro mal. Niri badazpada hori ez didazu eman, Aitzi, zu badakit ondo prekabide hotezea. Eta gero, importantiena hor dia. Gauzazko de importantiak, ojo. Bitu, oso ondo, kartera gortetzen nahi zaia. Hau, mutila, maju bat, ja, zer dan. Importantiena, aitzi zeiza jaten. Claro. No me hacen ikazu ez. Importantiena igual ditilekoak intzauden, ez zauden, hau, konpresa bada, beti gainean. Zeatikan, negitzei pasatzen, igual zuri ez dakit, baina dau jende bat, ilekua dakana, eta noiz etortze zaio ilekua, ileko eta iazai. Aber, nahizto momentu txarra etortzeko. Laru matian amabitan. Eta erremendik ustezu gaixaja bat, ez que ilekuak hau, claro, odola, bakizue. Dana mantxauta, orduan mesedez, zureatik, nereatik. Aiba, hartu, oain zuri. Bai, mutile, etzaia zula baitu, ondo etorrikoa. Zer bat ema jute zaizunean, hemen dakat esango zu. Ezkertuko. A ber, eta konpresak, tampoiak adibidez, zurretik amine odola, eta hemen, etzakin parre, txika. Tampoia hemen ez tezu baina zartu. Hemorragia ez gera, ez? Bai, niri bi tampoi sartu zaizkit. Wow. Eski oso handia dauzkat. Sudurrean. Egia da. Wow, vale. Bueno, aitzi. Bai. Oain ingo deu proba txiki bat. Blam, ready. Eta zuekin,
Bueno, ready ez, euskaraldia. Prest! Baina, zer? Pruebak, aitzi. Titata, bisi. Altxatu behar naiz? Etorriana, bai. Lehenengo eta behin, aitzi. Bai. Prueba, zu unibertsitaten gaina. Unila neontzeatenak hau jakin inbardezu egiten. Lehenengo, proba da. Zigarro bat erre? Liau esku batekin, hori bat zukiteu, oza, flipo. Lehenengoa da... egiten dut. Zukit, jute. Bai. Bueno, bai, zein da lehenengoa? Botella hau, irikitzia... Ai, bitxu, hilo dentala, oi! Botella hau irikitzia, adretxa pasik gabe. Ojo! Eta guk prest esate duen unian hazin bertza, Ba, ekipo tope, favorez, Baina zerekin. Nena, ba, ligau. Zeitea. Txurri, tienes un metxerdik. Venga, hemen ingizut. Hortzakin eze, favorez. Odontola... Eski bai, Higiene buko dentala. Jendiak iteula. Venga, eone? Baina nik ezakit irekitzen. Bat, bi, iru, eta huezen. Itxoin! Venga, denbora. Tiempo. Aitzi, urrea, jendia dago. Venga, ireki! Venga, Magoia! Venga. Unai, zuera gizu. Venga. Oian. Ezkerrik, orain. Ez. Bueno, aitzi suspendio dezu. Ba, bai. Ezin dutetan, bale. Aitzi. Trago bate bamar nion, baina ez. Kontrolate, hemen da aura, oain inberdezu, zerbeza baso gota onera ningoet, Tobe, Zuek anima Beste nahi, baso bat era dauka. ningoetura. Vale. Kristona sentiu naiz, oza, baino. Ni en las USA's esto, oza, bale. Oain inberdezu, bete, Bai. baino parrandan zaude. Orduan egongoa jendia molestatzen. Eta Vale. inberdezu, bete ondo. Ez du balio dana parrez, tia, bale? Baina, zuk bultza egin edo zer, osea... Ni molestatzen nago naiz, bai. eta demora dakazu. Vale, venga. Bat, ekipo, venga, ezin deulu hartu. Vale. Bat, bi, ja, Arreímose. Vale, bueno. Bueno, no. Ondo. Vale. Bai, aprobauta. Bueno, lurran Aprobauta, ekipo, bai, ez. Zuk esan, zuzara Ez que nereatik ni txanderen jo zanaiz. Vale. Eta oain onena eta zaiena, baina kriston ondo ingo zuzi ikusi zut askotan iten. Nire? Zer? Basua, buruan. Baito. Buruan. Ba, a ver, mikrofonatuta gaude, Hau onartuta dago. Empezamos, tia, que corta rollo. Estás parranda Hombre, no ya, es. tía, baina ez De fiesta loca, kolega. Ai, barkau. Ai, eone itzi ez denbora. Denbora. Vale, Ondo. Listo. Vale, oain, ze pasatzea? Soinu hau da, zeze da soinu hau. Asko itzeitetela disiltzeko da, basikamente, soinu hau. Vale. Oain, ze pasatzea? Nik gorroto dut. Euskal dantzak. Ba, ez du ematen. Ez que ez dakit ondo dantzatzen, baino lasai egon, zekarria jende bat. Hemen dana dakizu euskal dantzakiten. Ez dakinak esku altza, mesedez. Ostia. Bai, donostiarrak dira. Etxian bezala sentitzen naiz. A ber, dantzatzeko pixkat, sobakilua izaila petatzen. A ver. Datoz, aizti, zuzaitu, aia, Bueno, tipula usaila. Bai, ezatein lagun baten patatero usaila. Tipula usaila, bai. Dakau hain, nahi behezu ezuek hartu notak, aitzi, euskal dantza dantzatuko ditugu, bale? Bale, baina erakutsiko didazu. Ez que bain datoz, punta-puntako... Ta nire zartu ingo, nahi? Osa, jendea dator hona orain. Jendia dator guri erakustea. Eta ez gea patetika batzu bezala gauko, aitzi. Izango gea... Kriston dantzalia! Vale. Honenak. Baina, euskal dantzak dantzatu behar ditugu. Bai, musika, ber. Vale. Music, please. Vale. A ver. Baina erakutsi edo, zer? Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxepen gaudegu, nire zuazu, jaizalen parranda oaxe iremos kostu. Gurekin beluzu, txinatu uradu, azkar ustian ikustu gure jolaiu. Etxepen gaudegu, nire zuazu, etxepen gaudegu, nire zuazu, Etxepen gaudegu.
jartzen gare Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude Volumen nahi gota martxan jartzen gare Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude Etxepen gaude gu nire suazu Jasare Wow! Bueno, eskerrik asko! Anertz taldeari. Vale, eta eskerrik asko Maria Blanco! Bueno! Jaso! Utzi bestela! Tranquila, du norbait, a ver, produkzio. Maria, bukatu da zure denbora, venga. Produkzio. ¿Qué es esto, Bueno, nena? hau eraman, bai, venga. Azken alige batiko labian duzin etxetik. Vale. Ai, bueno, tuerka, Euskal Dantza Berria, oso ondo. Vale, eta orain zer daukagu. Vale. Antxon Telleria. Ongi etorria emango diogu, ba? Antxon Telleriari! Antxon Telleria. Bueno, Jesarriko gara. Bai, ikusten dut zorionez, Bai. terremoto honen ostean, hauen ostean, zu ezatozela jaien mood honetan. Ni naiz amaiera. Zegia esan, grados, enekien nik, festaren kontua, baina Nik ere ez. festa bat antolatzen hasita, egitarago antolatzen hasita, ez dut uste orden naturalena denik, tuerkina eta gero Antxon Telleria. Uste dut, tuerkinak eskaintzen duen estimulu maila da horri ez diot. Nik estimulu asko jota, ekarritu galtzatxuri batzu gaur. Ikusi estimulua. Bai. Eta jendea zoratu egin da, baina, bai. Nik jarri zen nire kontuekin. Komedia eta stand-upa eta hori guztia. Ez zatoz... Ja, garagardora pasa gara orduan. Bai, baina ezin dute dan. Ze hau da telebista publikoa eta bar. Bai, hori da. Vale. Bai. Hauz. Trukoa, nahi bauzu milu zen, katiluak, jarrira opakoak. Ba, urrengo demoraldi bat baldin badaukagu, urrengoa katilua, bale? Kanpoan egon zara, ez, Bai, Antxon? kontua, aitziber, azkeneko zemen izan izenean, bueno, jendeak gogoan izango du atalura, Bai. biztan dena, zondo. Horrengo bazen memoria, zer den, grados. Aritu ginen, edo aritu nintzen ibintzat, biran dabilen komikoaren rolari buruz, eta nola banabilen ni, eta ekarri nizkizun errepidean gertatu zidan abentura edo pasadizo batzuk. Bai, egia da. Ideia zen, komiko estatu batuarrei gauza asko gertatu izan baitzaizkia historian zehar, hoien pareko zerbait egitea, eta jabetu nintzen nireak direla nahiko eskazak, alegia, ondorioa izan zen, edo nik atera nuen bintzat, enaizela ni ofizialki biran dabilen komiko bat. Nik egitut eman aldiagan hemen, eta bar, baina ez dagoan nik estatus hori. Edo eneukan, ze haitze grados, limbo Euskal Herria, joan naiz, eta beraz, ofizialki biran dabilen komikoa naiz, estatu batuetara. Oho! Zehazki, haitziber izan naiz New Yorken, ze jendea joaten da New Yorkera, baina bertan izan garenok badakigu esan garela New York, noski? York berria. Baita ere, bueno, nik esan New York, aukeran. Galtzatxuriena, ekarri dut bertatik, bide batez. Zuek ere jakin dezazuen, zerain ere batek esan dit, horrela emate duzu edo okina edo pelotaria. Eskauta, arrazoi ere bai, baina New Yorken tendentzia da. Iritsiko da betikoa, han hasi eta beraz hasi galtzatxuri batzuk eta erosten. New York, stand-uparen munduko zehazka, nola bait? Bai. Han egosten da, gero nazioartean izango den guztia, horren izan da, ba, esan bezala sekulako horea bertara joatea, eta hango klubak ezagutu, eta... Baina bertan stand-up egin duzu, ingelesez? Ni joan naiz New Yorkera. Bai. Enuen uste galdera hori hain azkar egitxiko zeri. Ondo egina, noski. Nik ez dut egin. Egin dut ikusi, pixka bat. Eta ulertu, pixka bat ere, bai. Zeran zuzenean subtitulorik eta ez dago, baina ondo, hango klubak ezagutu, eta daukate ohitura dibidez hori enekien, eta bere apunteak hartu nahiko alitu norbaitek, ikusizun hasi horretik, mugikor guztiak eta egite dituzte sobretan eta gorde, jendeak tentaziorik izan ez ezan. Sobretan? Bai, horrela itxita, rezintatuta, nola bait, eta gero egia ni pentsatu dala, ni gertatu zait askotan emanaldi bat bukatu, eta esan, bueno, orain sartu naiz Instagramen, zemat story goko zituen jendeak, ba, nire emanaldietan mugikorrak prezintatu beharrik ez dago, antza, jendeak ez du sentitzen bulkada hori, hau atera beharra dauka, nola bait, ez da? Baina izan da, interesgarria izan da berta joatea,
Eta nolatan naizen orduan, biran dabilen komiko bat ez bautan stand-upik egin. Ez dute egin. Kontua da, Aitziber, pasadugula astebete oporretan, New Yorken lasai, eta bueltan eukan emanaldi bat, Zizur Nagusian. Ojo! Zizur Nagusiti, nahi bauzu, Universitytik, Zizur Nagusitira jo naiz. Eta, ni momentuan nintzen jabetu, baina ostiral batean, ostegun gau batez hartu genuen New Yorken hegaldia, ostiral gauean eukan emanaldia. Eta hegazkinara igo bezala esan nuen, txalon. Teknikoki, ari naiz, hegaldi bat hartzen, emanaldi batera joateko. Ezpada hori, biran dabilen komiko baten bizimodua, zerik orain arte bizitatu ditut, hori, elgeta, eta ondo, baina... Eta esan nuen, hegaldi bat, eta izan naiz ofizialki biran dabilen komiko bat, eta ez gustatu bat ere. Ez, ze izan zuen hegaldiak esaterako 3 orduko atzerapen bat, iritsi zen berandu, dutxatu gabe, eta bar. Orduan, ondorioa da, eta hau kontatzera etorri naiz, estatu batuak ondo, baina Euskal Herrian asko zobeto gaudela. Gatu zen. Oso ondo, Anjon. Oso ondo. Vale? Eta? Zer? Gutxitxo igual, grados. Bai. Zalu, tuerkin eta gero ni, ez zela ideia ona. Ez, baina oraindik esango duke 10 minutu falta direla. Bete gara, euskal minutu. Bai. Lazai. Bikote zarete? Broma. Ez. Zure lanbidea, ez. Sartu ditut ziria pizka bat, grados. Festaren abanekien. New Yorken egonda ere, jakinarazi date, Linbon demoraldi amaierako festa egin goztutela, eta nik ere egin izan du nire ekarpena. Nik tuerkinik eta egiten ezakit. Bueno. Baina badakit beste gauza bat egiten, aspalditik gainera. Lasaitu pizka bat. Azteko egingo gara, lasaitu pizka bat. Kontuz. Zer? Hau da Jainekin txarangako kamiseta. Ojo! Vale. Ze, ni beste ezer izan aurretik, batez ere naiz txarangeroa. Txarangero. Festa bat txarangari gabe. Orduan, nik txarangan jose du tamborra, eta ekarri du tamborra. Ojo! Mira, vale! Orduan, Ja, vale. Orduan, festa, euskal jai herrikoi bat izan nahi nahu behar bezala eta, pentsatut, joko gizu dela pixka tamborra, igual. Baina, apur bat igual, buruan diak tuerka, eta orain zu orain tamborrarekin bakarri... Ez gutxi etxi nire tamborra gotzeko gaitasunak, eh? Bai. Vale. Naiko ondo? Gero... Vamos! Hey! Ostras, Anjon! Eta hori da gutxi asko eskaini nahi nuena. Esango dizut, osa ondo, emeriturik endu gabe, baina apur bat sosito, saioa maitzeko apur bat sosito. Egin du redoble bat, ETV baten, aspaldi ez egin, Ja. Vale. Zerbait gehiago igual behartzen nuen. Bai, alba duzu... Egin dut redoble bat eta tuerkin pizka bat. Venga, baina biak batera. Edo igual hobeto, itxaron, Ekarri dizut txaranga bat ez, ekarri dizut Jainekin txaranga zuzenen primizian. Ere izekula inbeste gizonekin egon, Ja. Egia da, txarangak emakunde saria momentu zuzuela jasoko. Hori egia da. Vale, bueno, ongietorri, txalobero bat ahi berriro. Wow, vale. Ez dakit nola jarriko garen, baina leku hartuko dugu, edo. Oso ondo, leku hartuko dugu. Venga, leku hartuko dugu. Venga, ba. Oso ondo.
Wow, ze movida. Elkarrizeta jendetsua igual, ez da, gradoz? Mikro bat behar dute, uste dut, nik hemendik daukadala bat? Vale, behar duten ezakit, zuk egarri mikroa. Bai, txoin, erori dela. Zezira igual iztunenak ere, baina jende jatorra, Hola, bai. Hitz egiten dute instrumentuekin eta gehiago, baina... Wow! Bai, ez da. Nire superatuta, Bai, normala. Superatuta. Wow! Ez justu txarangarekin, zan duzu igual. Bai, denarekin, baina repente txaranga... Publikoa ere dago sinetxi ezin da. Jainekin txaranga. Jainekin txaranga. Bengo batik aurrez aurre ikusteko aukera, txalo bero bat, ez. Jainekin. Jendeak ezago mitoaro, mitoaro. Au, limon, jainekin txaranga. Hori da, noski. Vale. Usain zai gainera, horrela jarri garen moduan, perkusioak izan du bengo batik duintasun pixka bat. Zeda nahiko kolektibo zaurgarria, perkusio joleena, beraz. Vale. Nik jainekin baino esango dizuet, jaineken hobea zela. Ez. Horrela hasiko dugu elkarrizketa? Bai. Ez, jode. Ze jaineken da oso merkea, igual, ez? Badago garagardo bat eta bar. Gure izan zen, garagardo marka horri tiraka, igual izena ez da oso, baina, bueno, jarri genion da. Ondo da. Jai eta nekin, alegia txarangarekin batera festa egiteko deialdia, eta ba. Harrapatu dut, Bale, ados. Harrapatu dut. Ba, ez ba. Baina, jaineken da, bueno, garagardo edateari, ez? Apologia guk, txarangan hortan ez dugu bat ere, apologiarik, edan bai, baina apologiarik ez dugu egite. Ados. Ze beste aukera zenituzten, txarangari deitzeko? Ez dut uste egokina galdetu diozunik. Goia, bai? Ni berandu xogo sartu nintzen, hemen veterano batzu daude. Vale. Beste hautagaia? Hautagaiaren izena? Bera da Goia, bai. Goia, bai. Vale. Txepetxa azan beste izen aukera bat. Jainekin edo txepetxa, Eskerrak. Bera izaria da, eta hegaztiak eta mundu hori, eta... Vale. Gero egia da, izan ditugula izen okerrago batzuk ere. Ez ditugu aipatuko, ze txarangena ere da oso mundu polemikoa, Ze ba? Izate dira politika bezala estizioak, eta talde hontatik atera dau dirua tarteko baita ere, eta... ojo! Bai, bueno, serio, egi jarri ere. Vale. A ber, beste txaranga bati izena lapurtu beharko bazeniote, zein hautatuko zenukete? Txepetxa ez? Existitzen den txaranga bat. Badago bat txorongo. Altxasuko da! Altxasuko txaranga da, txaranga txorongo. Mira, igual, produkzioari gradozen nahi zuen txorongo txaranga zaraztaria. Ekarri dugu jainekin, baina... Ez. Bai. Nipozik, zuek hemen eukitzeaz. Mira. Telefono bat. Ari da, kontua da txarangago beste kide bat, Mexikotik egaldi batean datorrela, eta orain ari da galdezka ea iristen ote den saiora edo ez. Ikustatzen pixka bat, txaranga munduak ere nola funtzionatzen. Vale. Esan ez, noski, ez da... Hemen jartzen du... Bai, ari zara, elkarrizeta irakurtzen, gradoz? Bre, nik hauen nuen, espero. Ja, bapatekoan. Niri malbadik eman dizkit hauek. Ados. Argazki bat daukagula, hemen, eta landerrek izan dit. Bai, pixka bat, begira, ze txaranga hori, Ikusi? Vale, oso ondo. Eta hor, jabetu bazara, eta hau da, begira, autodeterminazio eskubidearen alde jainekin txaranga. Gure, hau izan zen, independentziaren alde gure ekarpentsoa. Wow. Ez dugu lortu oraindik ere, baina, bueno, deitu berriz, joango gara. Vale. Gaur egun badago gauza bat oso modan, eta nire galdera izango da. Hau ja interesada, ez da. Izan duzu tentazioa sekula elektrotxaranga bihurtzeko? Ez. Vale. Zergatik? Marra gorri batzuk hor, bai, nahiko izango gara pixka puristak igual, baina elektrotxarangak ez gaude gu zentsuraren kontra, baina elektrotxarangen abolizioaren alde badaude. Orduan, ez dakit nola uztartu bi printzipioiek, baina, bai, gero, bai zer den, ja pixkat izan dezagun berriz ere diruaz. Noski. Hauek aritzen dira nahiko merke. Hauek elektrotxarangak oroar. Bai, orduan, gero gu joaten ara, zenbat eskatze duzu eta inbezeta. Nahiago dugu elektrotxaranga bat. Orduan guk, langileen eskubiden alde, Claro. kontratatu txarangak. Noski baiet, noski. Orain, elektrotxarangak aserretuko zaizkigu, jode, bueno, aserretu, lazak. Bueno, beste demorali bat afinatu eta gero aserretu ere. Orden hortan. Tukutu. Vale, bideo bat daukagula esaten dit landerrek? Igual izango da, begira, obra soziala.
Jainekin txaranga, zarretxe batean. Ai, ama. Qué potxola. Ikusi, Oso, ondo. Jendeak esaten du, txaranga dena parranda bezakizer. Ostras. Antxe, Zumaiako zarretxean kasu hortan, bisita bat egin. Gero hor, krisia izaten da, zea besti jo, eta bar. Iritsi da, ze joko dugu, eta... Zein da gehien eskatzen dizueten abesti bat? Beti dago bat. Asko eskatu izan dute pakito txokolatero, garela. Ez duzu ikusi gure eskuko argazkia, argi gera da deila, baina, bai, egia da, piskator autodeterminazioari bizkarra hemen eta pasogole batzuk ere jo izan ditugula. Zumaiako zarretxean adibidez, ba, igual, eskatu izan dituzte horrelakoak. Bueno, da, momentu delikatua, zarretxean zaude ze joko dugu. Bate botatzen behin, Highway to Hell joko dugu. Igual ez dugu joko hori, joko dugu beste bat. Bai, atokatzea egu, bai. Gehiago ere parranda giroan ibiltzea. Bai, parranda ipatzen duzula, gaupasetan zemuz, txaranga jotzen. A ber, itzegin ezala beste batek, antxon zu gehiago egiten ari zara, bai. Mate dut elektro txaranga. A ber, bate bat animatzen da, kontatzera, gaupasetan zemuz. Gaupasa jotzen gutxi. Bueno. Jota gero, bai. Vale, eta gaupaseroekin? Bueno, batzutan pazientzia justu xamar. Justu xamar. Egia, uste dute ekarri dugula beste bideo bat, o uste dut ez, badakit, ekarri dugula beste bideo bat. Baina, justu, aipatu du pazientziarena, parrandan, claro, jende dabil parrandan oso fuerte. Noski. Eta guari gara lanean. Noski. Ikasi dugu pazientzia izaten eta pazientzia horren eraguzgarri, betxe bideo bat. Ia? Bai, nola tokantzen. Uf! Uia, instrumenturik ez daukagu hor. Wow. Hortu izigute instrumentuak. Wow. Geratu du, hortxe zutik egotea. Duintasunari eutxi aldela. Zer herritan da hau? Hau da Zumaia baita ere. Zarretxea eta gero, begira. Zumaia riba dago hemen? Baitu, gure kamara bat. Vale. Hori da pizka bat, bai. Gaupaseroekin lan egitea hori da. Begira, goi. Vale. Eta... Askotan toka ez dugu herriko festetan jotzea baita ere. Egizu, kuadrilla eguna. Kuadrilla egunea jotze dugu, gaueko 12 hasita igual. Utsi behar diozu hor egunari eta ez dugu, eusten, baina, Gero publikoa ere, berdinduta egoten denez, inorreza ja, etu orain arte, kontatu egun arte. Eta zuk, trompeta nola moldatzen da? Goia, hor dago. Goia? Mozkorra gaizki. Bai. Vale. Bueno. Gero bak zer den, grados, goia, txarangero izatez gain, da gero gizarte ezitzailea. Orduan nik uste dut emamerra daukala irudi baten. Ja. Ezin duzu, eta aita ere, bai, noski. Ezin duzu esan, bai, segulako mozkorrak, eta bihar joango naiz gizartea ezitzera, berriz. Orduan, hori da pixka bat kontentzio lan egiten. Badaukazuela anekdota traketxen bat, txarangarekin edo? Batzu hau. Nik kontatuko dut ni gaizi uzten hauen bat. Vale. Eta horrela bere egere lasai egongo dira. Hau gertatu zen Martutenen, begira, abia puntua ere ia. Wow. Martutenen tamborra da batean. Ba alda plano berik, segulako. Kartzelakoak zuen guaino gustora. Hombre, claro. Tamborra darik ez dauka. Eta nik hori izan dituen 15-16 bat urte. Karri dut argazki bat ilustratzeko nik garai hartan 16 urteko Antxon Txarangeroak ze itxura zuen gutxi asko. Jarriko dute, edo igual ez dute jarri. Begira, horrelako zerbait. Hau da San Ferminetan, bide batez. Zu, blusa urdinekoa zara? Bai, hori da, ondoko anaia, Julen, eta ondokoa, Julen Amarriz txarango presidentea, bide batez. Betxe, serio dago, baina... San Ferminetara, parentesi txiki bat, joan gara urte luzez, eta joaten ginen egunero San Ferminetan jotzerat, azen segurako plana, bai. Eta horrela pasan dituen, 6 zazpiat urte edo, emanaldi hura ostu ziguten arte. Nork, ze txarangak? Noren txarangak? Noren txarangak? Kiliki freskoren txarangak! Ostras! Kilikiren txaranga etorri zen, igandea txaranga, zu azuko hori, estizioak egongo ez gira, gero. Eta lapurtu ziguten zera hura. Gero, justizia poetikoa eginda, 2 urtera bidali zuten kiliki txarangatik. Ez omentzen ensaioetara joaten.
Kiliki da, zu. Musu bat, kirikiri. Musu bat kilikiri, Hemen izan genuen. Baina, kontua. Eta gero goiak ere bukatzen lagunduko, baina martutenen tamorran ginela nik horrelako itxura tankerakoa, eta neska bat, gerturatu zen, da izango zuten 30 urtetik gora edo oso fuerte bizitako 30 urteak gainera, ja, ez da dute kale asko ikusitakoa, eta gerturatu zen nigana, eta, begi polita dauzkazu, eta izela, zenbat urte dauzkazu? Nik dituen 16 urte. Hori guztia gazteleraz bidatez, ja tensioarea goten du horre. Zenbat urte dituzu, nik dituen 16, baina ez da giztea ateratzea esan dion, tengo 25 años. Ari nahi zemen, 25 años, ese ondo markatu da esan dion. Eta urrengo urratxa bere partetik izan zen, musu bat eman. Eman musu bat. Espainetan. Bueno, eman musu bat, esan dituen, zuen zehaztu. Eman musu bat, eta nik, esan nahi nion, ez dauzkat 16 urte, baina, ja. Ja, berandu zen hortarako, eman musu bat, eta nik ez, venga, ba, ja, momentu batean, ja. Bai. Wow. Eta eman musu bat, eta nik bilatu nuen konplizidea apur bat lagunduko diate txarangakoek. Ba, ez ziaten lagundu. Sorpresa. Antxe izkinetik begira oso gustora zeudelako, nik erota estuago, enekien zer esan, dame un beso, musu bat, ez dakitzen. Zalako batean, goia esan nion. Jarrizu nola aurpegitxo bat, hola, katutxo, bezala, hola, eta mi madre no me deja. Ai, kion! Ai, ama. Estuazun hortan, esan nion, mi madre no me deja. Nahi bauzu beste baterako, ja, justifikante bat edo ekarriko, edo... Esaten didate beste argazki bat daukagula ikusteko. Benetan, igual... Hori ez dut nik ekarri, Ostras! Fua, Antxon! Hori izaten zaio glow up, eta? Itxura hobetzea da... Nahiko lian Gallagher hor, bai? Julenek anaiak bidali digu. Ze jatorra, Julen. Noski, ez zura etortzerik eta bai. Horra, 16 urte dituzu? Ez, hor, amak ezian ezer egiten uzen horrean. Izan hori duen 8 bederatzi. Horra amak ezian uzen benetan, ezian uzen. Wow. Vale. Azkenengo saioa da. Bai. Eta badakizuen niri saioak agurtzea asko kostatzen zaidala. Kostatzen zaizu? Ez da nire fuertea. Vale. Baina, karo, azken saioa importantea da. Eta hortaz, bukaera, fin eta borobil bat eman bar diot. Igo jor dugu abesti bat edo? Hori da, aprobetxatuta hemen zaudetela. Vale. Eingo dugu gauza bat. Eskatu lasaizu gradoz. Vale, nik eskatuko dut. Daukagu drive horri bat. Daukagu repertorio zabala. Vale. Benetan, Beitu, Olat Salvador izan dugunez, adibidez, eskakitanen orekariak, kantat, orekariak. Justo ez daukagu hori? Bai. Latxamaren bat, Latxama taldea. Ez daukagu ere Latxamaren... Hola, klasiko bat izan behar da? Grados, eskatu lauteiatu. Eskatu. Bueno, galdetu ea joten dugu. Vale, jo dezakezue altzapelipe trulalai? Jo dezakegu lauteiatu nahi gauzu? Oso ondo jotzen dugu lauteiatu. Joko dugu lauteiatu? Vale, oso ondo. Venga, horrela egingo dugu. Guk hartuko ditugu posizioak eta... Hori da. Vale. Nik agurra egingo dut. Vale. Sartu daitezela baitare kolaboratzaileak, agurra egiteko eta nik agurra bukatzean hor, festa eta festa bukatzen da, bale? Bale, aberno bateratzen den, bale. Hau da, bueno, eta buru handiak ere, bai, txalo bero bat, erentzat, venga, etorri. A ber, kolaboratzaileak ezagik galdu diren. Venga, emetxe daukagu Malbadi. Dantzariak, oso ondo. Vale, bate más falta da, ez? Bueno, listo. Vale, prest, txaranga prest, buru handiak prest. Oso. Dantzariak prest. Vale. Bueno, orain nire txanda. Vale. Ia ba. Orain bai, zoro festa hau eta gero, heldu da denboraldi hori amaiera emateko momentua, itzuliko gara, guk ere zakigu. Hau limboa da, eta limboan jarraituko dugu udaz gozatzen. Eskerrik asko lantalde osoari hain eroso sentiarazteagatik, eskerrik asko saioetara etorri zareten denei, eta nola ez, eskerrik asko etxetik ikusi gaituzuenei ere bai. Itxoin. Vale. Oso ondo pasa dut, eta hori ez da gutxi, gozatu da eta ikusiko gara laster zapato azulen EHZ-etan edo edozein herriko rabeetan. Beste bat arte, eskerrik asko!
Go!